Hotela ere portuaren ondo-ondoan geneukan. Thorley Guest House izeneko egoitza. Bertara heldu ginenean, hala ere, ez zegoen arimarik. Txirrina jo eta zirkinik ez inork. Halako batean, portaleko maitxoaren gainean hoteleko txartelak zeudela ikusi genuen. Txartelean jartzen zuen zenbakira deitu eta ugazabak hartu zuen. Uribe, zuen zain geunden, bota zidan nire harridurarako. Esan zidan, igandea zenez, zinera joanak zirela eta sarrerako maitxoko kajoian zeudela gelako giltzak. Hotelean etzela afaririk egongo, baina lasai hartzeko, onena Royal Hoteleko jatetxean afaltzea izango genuela. Stornowayn bagenuen bete behar bat, Angus MacLeod izeneko gizon baten peskizan genbiltzan. Berarekin hitz egiteko esan zigun Isidor Etxebarria abokatuak. Angusek jakingo zuela garai hartako ibileren berri, Stornowayko portuko itsas kaporala izan baitzen. Papertxo bat baino ez genuen, Angus MacLeod, Amity House jartzen zuena. Biharramunean, hoteleko gizonari galdetu genion ea Angus MacLeod izeneko gizonik ezagutzen zuen. Erantzun zigun Angus MacLeod edozein izan zitekela herri hartan, ohikoa zela izena eta ohikoagoa abizena. Zuzen zebilen. Gasolindegia MacLeod deitzen zen, eta baita lurrindegia ere. Dena den, Amity House entzun zuenean portu aldera joateko aholkatu zigun, hantxe zegoela etxe hura eta bertan galdetzeko.